zurtzendoak honek dira. Egazkina eta txakurra eta egazkina egin materialak izango dizkizue. Kartoia, purpurina, apaingarria, kartoia, botila eta tapoia. Lehenengo esponjari bizati miligen mortu dizkiogu eta egazkinaren eskuman eta eskerrean itxatxe egin ditugu zeroarekin. Gero kartoiari bitriangelu guze mortu dizkiogu eta botilaren eskuman eta eskerrean itxatxe ditugu zeroarekin. Jarraian kartoiari hiru lauki mostu dizkiogu eta egazkinaren eskuman eta eskerrean bi itxatxi ditugu eta bestea goian. Hori egin eta gero margostu egin dugu eta brillantina bota diogu. Amaitzeko zikatzen usten dugu eta apaingarri batekin apaindu egin dugu. Eta ja daukagu gure egazkina. Hau txakurra da eta txakurraren materialak izango dizkizue. Tutua, kartoia, zeloa, pintura eta botila. Lehen zabezi botila hartu dugu. Gero, paperaren lau puntua botilaren beko partean itxatxi ditugu. Ondoren, kartoi zati batean txakurraren aurpegi bat eta txakurraren buztan bat margotu ditugu botukarekin. Hau egin eta gero txakurren aurpegia eta buztana botera nintzatze ditugu. Jarraian papelaren lau tutuak margoztu ditugu margoekin eta bukatzeko botila margotu dugu pintzelekin eta zilkatzen utzi dugu. Eta ja txakurra egin da daukagu. Eta hau izan da gure jostailuen aurkezpena.